Egunon Imanol eta ongi etorri. Solasian hasia intzinetik aurkeztuko zaitugu. Bai. Bakarren batek ezagutzen ez bazaitu. Imanol Epede Pagola Zarauztarra euskal filologoa da. Bigarren hezkuntzan irakaslea eta hizkuntz normalkuntza teknikaria izana azken 20 urteotan. Gaur egun Donostiako Iralen irakasle lanetan dabil. Euskal Filologian lizentziatua izateaz gain, multimedia komunikazioa masterra egin zuen eta literatura en la era digital masterra ere bai, Bartzelonan. Eta Imanolek bere hitzaldian galdera bat planteatuko digu. Eskolak bakarrik ezin badu, norekin bai? Zurea erantzuna eta txalondi batez hartuko dugu gaurko bigarren izlaria. Imanol Epede. Eskerrik asko. Gura ekartze baldin badio. Bai, izenburua hortxe daukazue, eskola bakarrik ezin badu norekin bai. Izenburu hau jarri nion, hitzartze hau egiteko eskatu zidatenean, badire hilabete batzuk eta hurrengo egunerako esan zidaten, izenburu bat behar diagu da. Hauxe, botanun, zozo xamarra izenburua. Bidian, zalantzan egonez beste izenburu batekin, bakarrik loez, ba egizue, jarraipena, lagunekin bai. Baina, ez dakit, udaltopen formalismoak eta gordetzeko eta akaso egokiagoa. Azteko eta behin, zoriontzen hasi nahiko nuke, euskalgintzan ari garen guztiok, uste dut, eguneko lan egiten ari garela, eta elkar gutxi zoriontzen dugula, beraz, aurreneko hitzak zuentzako, zoriontze aldera. Eta diagnosi txiki batekin abiatu nahiko nuke, garapenak zehar kalte asko ekarri dizkigula biztan da, digitalizazioak, migrazioak, gizarteren likidotzeak, kontzientzia linguistikoa diluitzen ari zaigu, eta nahikoa ziur esan dezakegu, onaino ekarri gaituzten politikek ez gaituztela eramango harago. Ni proposatzeran atorrena ambiziotsua da, ez dituzte zer berririk ekarriko dudanik, baina bai planteamendu gogotsu batekin atorrela, herri erronka bat, herri bakoitzak izatea hizkuntza proiektu bat, hizkuntza plangintza bat. Zergatik, biztan da, eskolak bakarrik ezin du euskararekin, bakarrik ezin duen bezala hezkidetzarekin. Eskolak ezin ditu berak bakarrik ikuspegi kritikoa duten ikasleak sortu edota feminismoarekin sentsibilizatu dutakoak. Eskolak bakarrik ezin du, esaldi mitikoa aldatuko bagenuke, honako hau ere esan daiteke, udalak bakarrik ezin du. Mugimendu sozialek ere muga nabarmena dituzte, eure bakarrik ezin dutelako, edo alderdi politiko batek berak bakarrik ere ezingo luke tamainako erronka heldu, ez? Elkarlana beharrezkoa eta hori azpimarratzeran ator. Nik hezkuntzan egin izan dut lan, hezkuntza dut pasio, bizigai, hori gehien ezagutzen dudana. Beraz, garbi jakin beharko genuke hezkuntzan zer egin behar den, baina horretarako, uste dut ezinbestekoa dela, hezkuntzaz zer ulertzen dugun definitzea ere, hezkuntzaren zertarakoa garbi jakitea. Nik ulertzen dut ahalduntze pertsonal modura, ahalduntze kolektibo bezala eta eraldaketa sozialerako tresna gisa. Hezkuntzatik gizarteko egoera onartu daitekelako edo aldatzen saiatu. Horretarako, hezkuntza komunitatea ahaldundu behar da, hezkuntza komunitatea sortu herrietan. Hezkuntza denon beharra eta egin behar dela jakinerazi. Hezkuntza hobetzea ardura soziala da, denona, ikastetxe bakoitzaren mugak gaindituz. Kontua da, hezkuntzak datozen garai aldakor hauetan, imaginatu dezagun euskaldun bat 2040an, nire semea 4 urteko adidez, eskolan hasi berria, 21 urteren bueltan aterako lan mundura edo gizartera, esan dezagun, zer topatuko du hor, ze aurkituko du hor. Ze irakatsi behartzaio orain eskolaratu den bati, 2040an euskal hiztun aktibo, jakitun, zintzo, jator, guapo eta fededuna izateko. Ez dakigu zehazki zer beharko duen, baina izan beharko du sortzaile, jakin beharko du taldean lan egiten, konpetentzia instrumentalak beharko ditu, ez edukiak bakarrik, adibidez informazioa aurkitzen, informazioaren gizarte honetan, kritikatzen, sistematizatzen, autonomoa izaten, ikasten jakitea, kompetentziarik importanteena, segun are 21. mendean,
gizarte aldatzen denean ere denok ari gara eguneratu beharrean, etengabeko ikaskuntza batean, eta ahozkotasuna, ahozkoa. Hello Siri eta OK Googleen garaian, zer esanik ez. Kontua nola lortu hori? Eskolak nola lortu dezake hori? Plazeretik landu beharko luke hori eskolak hasteko eta benet ez, euskara irakasgaian bakarrik. Aurrekoan Euskara Abenturan aitu zian gaztei egin zien inkesta moduko bat, esan ez euskara ikasgaia nola bizi izan zuten edo ze sentipen zituzten euskara ikasgaiarekiko, bai, eskolan eman ziretenarekin, eta gehienek esaten zuten, ez dira hitz horiek zehazki, baina bai aspergarri samarrak ziala, adiz tauletara mugatuak eta erlatibosko subjuntiboetara emanak. Hori hola da, euskara ikasgaiak akaso aspergarriak ere badira, baina euskara ez da euskarako irakasgaietan bakarrik erakusten, gainuntzeko ikasgaietan ere bai. Eta ikusi besterik ez dago, nire 13 urteko semea nola joaten den eskolara, ze ilusio eta pasiorekin. Berezkoa da ikasteko pasioa, ikasketa soziala eta emozionala da berez, pedagogia sensualagoa eta akaso sexiagoa behar dugu, humoretsuagoa. Eta hori lantzen da, nire ustetan, hitz eginez, parte harraziz, gauzak eraikiz, eta gustatzen zaienetik sortuz. Ze gustatzen zaie gaztei? Sortu ezagun hortik. Izan bideo edizioak, irratiak, telebistan, zerki, argazkintza, komikiak, eskulanak. Eskulanetan gustora ditu da. Atzo entregatu behartzun lana eta... Harridura itzuli behar dugu eskolara, ustekabea, ikaskuntzarekin emozionatzeko, harritzeko eta ondo pasatzeko. Sinistuta irakasle zoriontsu batek mundua aldatu dezakela. Edo naiz eta ezerrez aldatu, norbera aldatzen bada, dena aldatzen dela. Gitarra jotzen dakiten irakasleak behar ditu, eta ez C bat titulua daukatenak ingelesean, edo ez horiek bakarrik, ez genuke hori bakarrik baloratu beharko, gitarra batekin klasera sartzen denak transmititzen duena beste zerbait delako, beste emozio batzuk eta beste bizipen batzuk sortzen dituelako. Kantu baten indarra eta kantu baten magia ezin dira kuestionatu. Mezu bat eman genezake hitzez edo kantu bidez. Esan genezake euskal kultura kontsumitzeko hitzez edo kantu bidez. Gure hizkuntza ez dago hila, euskaldunak bagara 750.000, horietatik gehienak. Euskaraz hostilaik kontsumitzen ez dutenak, orain argirakigu zenbatek. Euskaraz kontsumitzen du 4 euskaldunetatik batek. Non ezkutatzen dira 500.000 euskaldun. Benga, armairutik atera ditzagun. Ezagutu arren euskal teleta, euskal okela. Baldakigu euskal kultura existitzen dela. Eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxo boteaz. Baina hause da daukaguna, ez badugu egiten egin dezakeguna, eta gauza bat daukat esan beharra. Euskara sortzen den guztia ez da kakazarra. Zatoz eta esaidazu behingoz, zein liburu irakurri duzu euskaraz azkenekoz. Ez banabil gaizki, seguraski, igual izango da makilak iski. Ezagutzen ditugu euskal tele, euskal met eta euskal okela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz, kulturaz mintzatzean enaizari bitxopoteaz. Nahi baduzu zerbeza batekin irakurtzeko plana, hartu Fermin Etxegoienen autokarabana, bihurtu nahi baduzu literatura egia, hartu Miren Agurbea beren kristalezko begia, baztertu dudak, baztertu mugak, lehen
esaldia irakurtzetik aldatzen dira ohiturak, eta jainkoarren entzun euskarazko musikaarren, Pascal Irigoyen ezpada txuma murugarren. Gure musika jarraitzeko derrigorrean, instalatu badok APP-a mugikorrean. Ezagutzen ditugu Euskaltel eta Euskalokela, baina baldakigu euskal kultura existitzen dela, eta ez naiz nazkatuko esateaz. Kulturaz mintzatzean enaizari pintxopoteaz, non eskutatzen dira 500.000 euskaldun, brinda armairutik atera ditzagun. Eskerrik asko. Beraz, eskolak egin beharko luke, eta genuke ez eskola bakarrik, plazeretik, begirada landuz, hezkuntza zerbait bada begiratzen erakustea delako, arreta non jarriko den erakustea, eta arreta krisian dago, begirada krisian dago gaurko gizartean. Gaurko eskola ere, azeleratuta bizi da, ez du denborarik, eskolak ez ditu, nire ustetan egiteko gehiago behar, denbora askatu behar du, arnaza askatu behar du, eta arnaza behar du eskolak, ez du arnazgun euskararekin bakarrik izan behar, denborarekin ere bai. Katixa Dolarek argian idatzi zuen artikulu batean aipatzen zuen berealakotasun larritik askatzeko, asko gustatu zitzaidan. Hirugarrenik, pentsamendu kritikoarena, hezkuntza gizartea eraldatzeko baldin bada, Bell Hooksen idea batzuk ekarreko ditut, gizarte demokratiko batean bizitzea eskubide innatua dela uste dute askok, eta ikasleak estatu quoari leial izateko ezten ari gara, horrelaxe ezigintuzten gu eta horrelaxe ari gara. Elkarrizketa da bidea, galderaren pedagogia bat, Paulo Freireren bidetik, ikasleak eta irakasleak euren bizitzako komunitateren arazo praktikoak ebazten aritzeko, ikasegoeretan gaur bete-betean kokatu genezake hau, hezkuntzaren balio eta helburu nagusia da mundu desigual eta injustua, etiko eta elkartasunezko bilatzea. Eta laugarrena, irudimena. Irudimena behar dugu eta beharko dugu, eta ez zaio denborarik eskaintzen irudimenari, baina irudimena beharko dugu krisi ekosozialari erantzuteko, krisi energetikoari heltzeko eta krisi linguistikoari erantzuteko ere. Guk ere, irudimena beharko dugu diskurtso baikor eta ameslari bat sortzeko. Kontakizun bat behar dugu. Kontakizun likidoen gizarte honetan. Lehen bat sindikatu batekoa baldin mazen, sindikatu batetara afiliatzea baldin mazen 18 urterekin, hilkutxan afiliatutako sindikatu horren bandera eta guzti lurperatuko zuten eskuak gora, kantari. Gaur ez, gaur egun, bat izan daiteke Steilasekoa aurten, urrengo urtean helakoa, eta hemendik 2 urtera kokotera nioen, eta sindikatutatik atera ez. Konpromisoen garaia, gutxera era, mugikorretako aplikazioen instalatu, desinstalatuen parekoa dela iruditzen zait. Testuinguru honetan, euskarak eta euskaliztunok behar dugu amets dimentsio bat. Zantzu apokaliptikoa hartzen ari den etorkizun batean, gizarte justuago baten aldarria egin genezake hizkuntzan oinarrituta berdintasun mezu bat eman mundu eta herri hobe baten ametsa. Kontakizun horrek izan behar du herri mailakoa, herri erronka bat horregatik. Hizkuntzak lotuko duena hizkuntza proiektu batek, apustu bat, norabide bat, ilusio bat, mezu bat, gogo bat, herri amets bat, poz bat, euskarazko hiri hezitzaile bat sortzeko. Besteak beste, elkarrekin herri mailan erantzun ditzagun galdera batzuk, hezkuntzari buruzko galderak, baina ez dagozkionak hezkuntzari bakarrik. Demagun, buruketa, denontzat. Ikasgelan 20 ikasle dauzkat. 20 horietatik 4 dira etxetik euskaraz datozenak eta euren artean euskaraz egiten dutenak. Nik gelan kokatze baldin baditut 4 euskaldun horiek mahai beraren bueltan, gelako erabilera 120koa izango da. Aldiz, nahazte baldin baditut, erabilera 100koa izango da, kasik.
alda igo dezagun pixkat planoz, edo dronaren efektuarekin, 60 ikasle baldin badauzkat ikastetxe batean, maila berean, nola egingo ditut gelak, nola banatuko ditut gelak. Errebindikatzen ari baldin bagara arnazgunen garrantzia, zergatik ez eskoletara eraman, zergatik ez eztabaidatu horretaz. Nola ebatziko dugu, behingoz, publikotasunaren inguruko eztabaida antzu, nekagarri eta mingarria. Ikastola publika, zini egiten dio, mesede honi. Nola bateratuko ditugu komunitatea ulertzeko moduak. Noiz kontatuko dizkiogu elkarri gure sekretuak ikastetxe batean zerbait ondo ateratzea alde, zergatik ez du jakingo besteak zer ateratzea ondo eta zerrez. Herri hau denok ari gara ezten, ez eskolatik bakarrik, ez eskola batetik bakarrik, eskola bakoitzaren hizkuntza beharrak baino, herriaren hizkuntzaren beharrak zeintzu diren jakin beharko genuke ikuspegia zabalduz, eta egin ditzakegunen zerrenda bat botako dut hemen. Zergatik ibili behar du ikastetxe bakoitzak harrera protokolo bat egiten, herrira iritsi berri direnekin, denok batera egin baldin dezakegu bat. Dagoeneko sortuta dauden foro eta talden arteko elkarlana sustatu genezake, elkarren berri izan, sikiera zer dagoen herrian jakin. Elkarrekintzaren inguruko informazioa jaso, ahozkotasunarena, galderen garrantzia, hau eskoletara gero eta gehiago ari da heltzen, ahozkotasuna lantzaren beharretik, elkarrekintzaren bidez, jakintza, ikasle, irakasle denen artean eraikiz, horrek nolabait ere irakaslearen rola eta ikaslearena demokratizatu eta berdintzen ditu, eta ere berean erabilera handitzen. Irakasleak galderak egiten dituenen ere ze motatako galderak egingo ditu. Galdera itxi bat egite baldin badu, ikasleak bai ez, ondo gaizki, txuria urdina, beltza gorria esango du. Nola lortu ikasleak hizketan jartza, baina ez eskolan bakarrik. Aisialdian ere zitzaileak daudenean, lehenko galdera bera, nola egingo ditugu taldeak, nola banatuko ditugu euskaraz mintzo direnak, nolako galderak egingo dizkigu, nire semearekin igerilekura aurrekoan joan, eta ez zitzailea euskalduna zen oso, baina, eta euskaraz ari zitzaien, oso jator, baina egiten zituen galdera guztiak ziren hitz bakarrekoak, nola lortuko dugu horrela erabilera handitzea. Galdera esploratzaileak eginez, adibidez, zergatik galderak erabiliz edo dana alakoak, baina akaso behar dugu beste betaurreko batzuekin begiratu. Agente bihurtu behar ditugu aurre eta gazteak. Funtsezko ideiak haiekin eraiki behar ditugu. Nire herrian, azkeneko 2 urtetan igual 20 parke berritu dira, galdetu zaila aurrei, nolako parkeak nahi dituzten. Gaztei, nolako guneak nahi dituzten, gaztei ze ekintza nahi dituzten. Eta agente bihurtu behar ditugula. Hizkuntzak eskolako muga gainditu behar ditu eta ikasleen aisialdian kultur kontsumoan edo kultur jardueretan islatu behar da. Herrian euskara erabiltzeko guneak eta uneak propio sortu, berez ezpeitira sortuko. Elkarrekin egin behar ditu olentzeroak, zergatik ez, edo azaroaren batak eta hilen gauak, inauteriak, herri mailan, zergatik eskola bakoitza bere kasara. Kulturrekimenak, ez dakit, liburuak erosteko bonuak denen artean banatu edo antzerkiak erakusketa kontzertuak astegunetan ikastetxe guztietatik joan daitezen. Eta gero, zoiztek ikertatzea izan, baina nibentzat askotan herrian noala susto handiak hartze ditut, ze kalea noa lasai, jende gutxi eta bapatean ehundoko jende pila, zete zer dago hemen, zer gertatzen da hemen, zer idia oparitzen. Gero konturatzen ingeles akademia badagoela. Orduan, ingelesarekin daukagun obsesio hori ere pixkat rebajatu beharko dugu, ez? Gure hizkuntzaren mesedetan. Zarautzek bertsolari asko eman ditu, baina Zarauzko bertso eskolaren egoera nahiko nuke. Judokoarenaren parekoa izatea, hainbeste jende izatea. Niri bertso eskolak asko eman izan didatelako. Elkarlana nola? Elkarlana ikastetxeen artean bultzatuz, udalaren, euskara elkarteen eta aisialdikoen artean ekosistema koherente bat osatuz, hartara teknikariok ez gara sentituko hain txori malo, eta klaustroaren aurrera joaten garenean gure hitzak ez dira gurea bakarrik izango, izik eta herri erronka horrenak, herri ahots horrenak, eta berdin udaleko teknikariekin ere, ez dezala teknikariak berak bere ahoti bakarrik itzein ezala denon izenean ez.
Eskolak eta eskola orduz kanpoko jarduerak lagun arteak izan beharko luke hizkuntza proiektuaren lehentasun. Utzi komertzioak, utzi beste arlo batzuk, baina aisialdia, gazteak, inguru hori. Eta bukatzeko, beti gelditzalako ondo, eta ekarri zuet dekalogo bat, hau dana laburtzeko. Hartaka norbeite galdetze balde maizue, azte buruan, edurrengo astean, da, epeldez esan zien da, dekalogo bat ekarri zian, ondo gelditza dekalogoarena. Eta uste, balio duela, esandakoaren checklist bat egiteko, ondo ari garen ez garen jakiteko, esandako guztiak, saiatu naiz, 10 puntutan biltzen. Aurrenekoa, abiarazi hezkuntza komunitatea motibatuko duen proiektu kolektiboa, komunitate sentimendu bat sortzeko garaian gaude. 2. Soilik euskeraz biziko den jendea behar dugu euskara galduko ez bada. Hiztunentzat erosoagoa, errazagoa edo gozagarriagoa baldin bada erderaz aritzea, nekez egingo du gora euskararen erabilerak. 3. Sortu erabilera eremuak komunitatean. Eta fokua erabileran bakarrik jarri beharrean, erabilera erosorako baldintzetan jarri beharko genukela fokua iruditzen zait. 4. Prestatu denak hiztun aktibo edo euskararen erabilera eragile aktibo izateko. Lehen esan dudan amets horrekin bustita, ekologia, energia, komunitatea. Hizkuntzaren afera birpolitizatuz ere bai. Hizkuntzaren auzia politikoa baitza. Eman lehentasun absolutua ahoskotasunari. Hau batez ere eskoletarako da, baina oraindik ere idatzizko mundu batetik gatoz, eta ustut koste egiten zegura horrean, ikustut lehentasun absolutua izan beharko lukela. Ahoskotasunak, adierazkortasuna lantzetik, jariokortasuna lantzetik. Oihartzun soziala eman egiten diren gauzei, erakundeak eta familiak inplikatuz, euskarazko bizipenak sortu, udalekutu egin beharko genuke euskararena, adiztauletara baino bizipenak eta sortuz, aditzekin herrimak sortuz, edo aditzekin jokuak eginez, edo danalakoak. Ez ahaztu gure balio motibatzaileenetako bat, sormen mundua dela, esan dut lehen, ni bertso eskoletatik nator, eta bertso eskolak eman zian gaur hemen zuen aurrean aitzeko indarra, eman zian lagunartea, eman zian proiektu bat, eman zian ilusio bat, eman zian igurtzia. Nola lortu hori beste terreno batzutan. Eragin eguneroko harremanetan eta ez kanpainetan, eta euskararen eguna antolatze neke gehiegi hartzen ditugula bai eskoletan eta bai eskolatik kanpo ere. Eta bukatzeko azkenekoa euskalduntzeko kultura zaletu. Horrek emango digulako mundu simboliko bat, afektibitate sare bat, kultur komunitate bat, erreferentzia sare bat, modu zehatz batera bizitzeko aukera. Eta, hoxe, urrengo urtean deitze balde maioze, igual, ez da jarri, igual kantu bat ingoet, dekalogo egite. Azken hitza. Hau hartu nuen Euskoniusetik, gustatu zitzaidan, esan nuen, begila da ez. Euskaldunekiko identitate sozial altua eta ahalduntze kolektibo altua adierazten duten pertsonek, gutxiago adierazten duten pertsonek baino, ongizate pertsonal, ongizate sozial eta parte hartze komunitario handiagoak dituzte. Alegia, itzuliko dut. Bizipoz handiagoa dugu euskararekin borrokan ari garenok, bai bizipoz pertsonal eta bai bizipoz sozial eta komunitario handiagoa. Sinetxe egin behar dugu, sinestarazi eta hori dena kontuan izan da, euskararen irakaskuntza berpiztu dezagun eta bide batez irakaskuntza ere euskaraz berpiztu dezagun. Eskerra honitz, Manol Epelde Pagola, eta orain, 11 aintzinetik, galderen txanda luzatuko dugu, nahi duzuenok, mikrofonoa eskatu, eta hurbilduko dizuegu.
dut dena garbi utzi duzula, zelantzarek ez duzula piztu, behituko dugu online, online bai, online galdera bat. Urdu bexaduna, foko pera ongi ikus gaitzaten, ondo dago gazteak protagonista izatea, beraien iritzia jakitea, baina nola egiten dugu beraien gane iristeko, haien parte hartzea lortzeko. Wow. Bai, Hendaian aritu ginen hontaz, klusterrak antolatutako jardunaldi batzuetan, eta adibide batzu jartzen zituzten, ustaritzekoa jarri zuten adibidez. Nola antolatzen zen Lapurtarren biltzarra, eta Lapurtarren biltzarra hori antolatzeko obsesio bihurtu zen gazteak ekarri beharra, ez? Eta uste dut obsesio batero badagoela gazteak erakarri beharraz eta hola. Eta azkenean utzi zuten bertan bera Lapurtarren biltzarra antolatzea, eta gazteak euren kabuz hasi ziren beste modu kabalkadak, edo izeneko zerbait antolatzen. Uste dut, konfiantza gehiago ere behar dugula beraiengan, gauzak sortu ditzaten, eta kabalkada hori antolatu, eta orain ari dira Lapurtarren biltzarra berriz antolatzen, gaizki ulertu ez banuen. Baina arrakastaz eta jende askorentzat pentsatutako jaia, ez. Horra uste dute protagonismo hori ez hain ume tratatu eta eman, ez. Eskoletanik beraiekin lan egin izan dudanean, beraiek ekimena utziz, ez. Beraiek izanek protagonista, gure bilera aspergarrietara ekartze baldin baditugu, ez dira etorriko, hori badakigu. Behientzako espazio egokiak sortu eta behiei hitz eman eta eskatzen zaien hori gero bete dezagun, edo egin dezaten, bai. Bale, hortxe galdera bat. Bakarrik azpimarratu nahi esan dut, zu hitzaldiaren hasieran aipatu duzu ausardia, eta gero esan duzu hizkuntzaren, euskararen afera politikara ekarri beharko litzatekela berri, eta hori, edo potilitizatu ez dago izan berra erabili duzun, baina, uste dut azpimarratzeko dela, eta eskerrak emotea zu hitzaldiaitik. Ideia bi horiek ausardia eta politikan indar gehiago eman behar zaiola euskararen gaiari, hori gogo eta hori azpimarratzeko. Bai, eskerrik asko. Ez politikara ekarri, gehiago esan nahi nuen, afera politikoa dela. Hizkuntza autuak egiten ditugunean, testuinguru politiko baten arabera hartzen ditugula ze batzuk, eta testuinguru horretan kokatu nahi izan dute afera, ez. Bai, eskerrik asko. Ari gara Arnetarran galderen txanda, baina ekarpenak eta hausnarketak eta konpartitu nahi izan ezkero, jakina gustu handiz adituko ditugu, galderak ezpada, edo zer komentario. Badago bertzerik? Kanta bai edo ez urrengo urterako. Bale.